Gazpromek astelehen gauan jakinarazi zuen presioa jaitsi egingo zela Errusia eta Alemania lotzen dituzten Nord Stream 2 gasbideetan. Ondoren, hodiak zerbitzuan ez daudenean horiek betetzen dituen metanoaren 4 ihesaldi aurkitu dira itsaso Baltikoan. Bada sakonerak, ihesen aldi berekotasunak, nazioarteko uretan gertatu izanak eta Suediak eskualdean Mikakots 3 eskalako 2 lurrikara erregistratu zituelaren baieztapenak zera ondorioztatzen dute. Litekena dela sabotajea izatea, Suediako poliziaren arabera gainera, atzerriko potentziaren batek egindakoa. Izan ere, zenbait herrialdek horien artean Britainia Handiak, Finlandiak edo Poloniak dagoeneko jakinarazi dute kritikotzat jotzen dituzten azpiegiturak zaintzeko neurriak hartu dituztela. Halere, sabotajearen hipotesiak inplizituki alde guztiek onartutakoak azpiegitura zebilak helburu militar bihurtu direla esan nahi du eta Europan tentsioak gora egin du ondorioz. Gasa hornitzeko bide garrantzitsu bat mozteaz gain, sabotajeak kalte handiak eragin ditu ingurumenean gasbideak zituen 0,3 milioi tona metano inguru askatzen ari baitira. Gasa ez da arriskutsua itsasorako, baina bai atmosferarako. Izan ere berotze globalerako ihesori 7,5 milioi tona CO2 isurtzaren parekoa da. Adibidez, Espainiako estatutik urte betean zirkulatzen duten ibilgailu guztiek isurtzen duten kopuru bera. Vladimir Putin Errusiako presidenteak gaur sinatuko ditu Moskuk Ukrainian partzialki okupatutako eremuak anexionatzeko hitzarmenak joan den ostrialetik asteartera egin zituzten lurralde horietan Errusiak auspotutako galdeketak eta herenegun anexioa formalki gauzatzeko eskatu zioten lider errusiarzaleek. Ukrainaren azalearen 15% inguru anexionatuko du Errusiak. Horrela, horiek hala direla, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidenteak atzo ohar batean ohartarazi zuen gogor erantzungo dutela adierazi legez, botoek ez dute inongo baliorik eta ez dute errealitatea aldatzen. Ukrainaren lurralde batasuna berrezarriko dutela gehitu du. Gainera, Zelenskiren aholkulariak jakinarazi zuen bide batez, segurtasun nazionaleko eta defentsako kontseilua deitu dutela biharko. Bestetik, Europako Batasunak argindarra merkatzeko lehen neurri sorta onartu du Bruselan bildu eta ordu betera ontzat hartu dituzte Europako batzordeak duela 2 aste aurkeztutako neurri horiek. Azkartasun horrek ordea parkatu badu arrazoi bat kanpoan geratu dira gai eztabaidatsuenak hala nola argindarraren eta gasa prezioa kalkulatzeko sistema berriak eta gas importazioei gehienezko prezio bat jartzearena. 3 dira onartutako neurriak, hala argindar kontsuma 10% gutxitu beharko dute, 5 puntako orduetan erregai fosilen mozkin gehigarriak zergapetu ahal izango dituzte Europar Batasuneko kideek eta energia berriztagarriak nuklearra eta lignitoa gehienez 180 euroan ordainduko zaie megawatt orduan. Eta badirudi 40 urteko ibilbide neketsua amairara iristen ari dela eta Usansolo galdakotik banatu eta udalerri bilakatzeko prozesua azken txanpan dagoela. Bidearen azken mugarria Bizkaiko batzar nagusietan egin beharreko bozketa izango da Usansolo herria plataformako kideek uste dute. Bozketa egiteko bilkura urrian izango dela eta alderdi politiko guztien baiezkoa lortu nahi dute erabakiak indar handiagoa izan dezan. Plataformak bilerak egingo ditu batzar nagusietan ordezkaritza duten alderdi guztiekin eta bozketaren egunean desanexioaren aldeko jarrera erakusteko eskatuko die. Gaur bertan batzartuko dira Euskal Herria Bilduko eta Elkarrekin Podemos taldeko ordezkariekin eta aurrerako EAJarekin, PSrekin eta PPrekin bilera egin ahal izatea espero dute. Bozketan baiezkoa gailenduko balitz azken tramitazio burokratikoak, baino ez lirateke faltako Usansolo udalerrien erregistroan sartu eta Bizkaiko 113. udalerria bilakatzeko. Gaizalatuta berriz Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu. Munitzeko konpainiak 5 planta ditu Euskal Herrian eta 2006 langile inguruk lan egiten dute horietan. Nafarroan gehienak 1800 alegia.
Hala ere, momentuz enpresak ez du jakinarazi Euskal Herrian kaleratzak egingo dituen ala ez. Hori bai jakitera eman du Espainiako estatuan 475 langile kaleratuko dituela. Gauzak horrela erabakiaren berri mezu bidez izan dutela salatu dute sindikatuek. Puy Ramirez, ELA sindikatuko ordezkaria. Salatzen dugu nola, email batez enteratu gara, eta aldi berean, notizia prentsa filtratu da. Logikoki gure lankideak oso kezkatuak daude, logikoa denez, eta guk ez daukagu informazio gehiago. Ez dakigu zenbat kaleratze izango diren Euskal Herrian, ez dakigu noi edukiko dugun hurrengo bilera, ez daukagu informazio, benetako informazio. Ordea gaur arratsaldean hasiko dira ekotopaketak Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide besteak beste ekozidioaz hitz egingo dute. Entzun dezagun jarraian Juan Gorostidi ekotopaketako kideak muturrean dugun arazoaz esan duena. Ez da arazo puntual bat. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk edo ez guk ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Gasteizen euskararen erabilera sustatzeko eta euskaldun zein euskaltzalen komunitatea trinkotzeko asmoarekin sortu zen Geu elkartean bada urten 30 urte beteko ditu eta urteurrena ospatzen ari dira orain. Horrain bat ekintza antolatu dituzte asteburura begira. Sergio Azkarate Geu elkarteko kidea. 30 urteren ostean gurekin bidea egin duten pertsonekin elkartzeko aukera izatea eta batera ospatzea urteurren hau. Eta lerroburekin bukatzeko kiroletan, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hiriburuak pilotaren agertoki izaten ari dira azken asteotan. Izan ere, 3 hiriburuak txapelketa lehenengo aldiz antolatu da eta emakumezkoen presentzia kirolean indartzea da helburuetako bat. Asteburu honetan esaterako Gasteizko 20 pilotalekuan lehenengo kanporaketak jokatuko dira. Amaia Aldai Lauterdiko banakako txapeldunarekin hitz egin dugu lehiaketaz. Nik uste dut, nibela hobetzeko, gure maila hobetzeko eta ritmo bat hartzeko eta azkenien mailan desente bat emoteko txapelketa behar dugu eta apoio hori behar dugu bai instituzioan partetik eta jentean partetik. Orduen gero eta txapelketa gehiago, aukera gehiago itxura ona emoteko eta gure leku egiteko. Orduen gu beti jolasteko posik. Ostiraleko lerroburuak ala heldu diezaiogun eguneko argazkiari eolikoak ditugu beste behin hizpide eta oraingoan legebiltzarretik izan ere Elkarrekin Podemosuk eta Euskal Herria Bilduk energia berriztagarrien lurralde plan sektorialean esklusiozonak izendatzea proposatu dute legez besteko proposamen baten bidez. Babesgunetan proiektu fotovoltaiko edo eolikorik ez eraikitzeko udane arbeo. Eusko Legebiltzarrak argi gorria eman dio energia berriztagarrien lurralde plan sektorialean esklusio zonak izendatzeari eta horrela babesguneetan proiektu fotovoltaiko edo eolikorik ez eraikitzeko proposamenari. Elkarrekin Podemosuk eta EH Bilduk Eusko Legebiltzarrera eramandoko proposamena da honakoa, baina Legebiltzarrak ez du onartu bi koalizioen proposamena eta beraz EAJak eta PSek aurkeztutako osoko zuzenketa onetsi dute. Zuzenketa horrekin energia garbiak nahita sortzea ahalbidetuko duten akordioak aurrera ateratzeko eztabaida sustatzeko konpromisoa hartu du Legebiltzarrak. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosuk zehazki proposatzen zuten 5 megawatetik gorako azpiegitura fotovoltaiko eta eolikorik ez eraikitzeko ondorengo ingurunetan, naturagune babestuetan, nekazaritza balio handiko lurretan eta proiektuek hegazti nekrofagoen iraupena arriskuan jartzen duten lekuetan. Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemosuk legebiltzarkideak adierazi du beharrezkoa dela energia berriztagarria ekoizteko azpiegiturak sortzea, baina ez edozein lekutan. Siempre hemos defendido la instalación de proyectos de energías renovables. Sí, pero no en cualquier lugar y no de cualquier forma. No en cualquier lugar, desde luego no en espacios naturales protegidos. Bien bitartean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak ere adierazi du energia berriztagarriak ezin direla edozein tokitan ezarri. Por unanimidad, PNV en el 2010 hablaba de establecer como zonas de exclusión exactamente las mismas zonas que estamos proponiendo hoy. Y ahora resulta que somos unos pesados que no quieren más que poner problemas al despliegue de las renovables.
que es al revés, que es al revés. Testu inguru honetan Luis Javier Telleria EIOtako kideak esan du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan babestutako espazioak ingurune oso antropizatuak direla, heterogeneoak eta ezin dela debekatu ingurune horietan halako proiektua garatzea. Aipatu lerroburuetan ere astebetean 4 gasi esatzeman dira Errusia eta Alemania lotzen dituen Nord Stream gasbidean. Gertatutakoa ikertzen ari dira, baina lehen hipotesien arabera sabotaje batean datza. Ondorioz, 300.000 tona metano inguru isurtzen ari dira, eta honek eragin larria izan dezake ingurumenean, batez ere atmosferan. Aste hasieratik 4 gasi topatu dituzte Errusia eta Alemania lotzen dituzten Nord Stream 2 gasbidean. Bi zulo Danimarkako eremuan daude eta beste 2 Suediakoan, nazioarteko uretan. Gertatutakoa ikertzen ari dira Danimarkako, Suediako eta Alemaniako gobernuak, Europako batasunarekin batera, baina momentuz sabotaje bat delakoan daude. Ondorio horretara iritsi dira sakonera gasiesen aldiberekotasuna nazioarteko uretan gertatu direla eta Suediak 2,3 eskalan 2 lurrikara erregistratu dituela egiaztatu ondoren. Suediako poliziaren arabera atzerriko potentziaren batek eginiko sabotajean datza gertatutakoa. Egoera ikusita zenbait herrialdeko horien artean Britain Handiak, Finlandiak eta Poloniak dagoeneko jakinarazi dute kritikotzat jotzen dituzten azpiegiturak zaintzeko neurriak hartu dituztela. Sabotajearen hipotesiak azpiegitura zibilak helburu militar bihurtu direla esan nahi du, eta Europan tentsioa gora egin duela ikus daiteke. Testu inguru honetan gasa hornitzeko bide garrantzitsu bat moztaz gain, gasiesak kalte handiak eragiten ditu ingurumenean. Gasbideak zituen 300.000 tona metano inguru isurtzen ari baitira. Gasa ez da arriskutsua itsasorako, baina bai atmosferarako. Izan ere gas hori CO2 baino kaltegarriagoa da eta berotze globalerako halako iesa 7,5 milioi tona CO2 isurtza da. Adibidez, gas hori Danimarkak urtebetean isurtzen duenaren herena da gutxienez. Datuak ikusita hondamendi ekologiko handi baten aurrean gaude, oharkabean pasatzen ari den hondamendiaren aurrean. Izan ere gasies batek ez du irudi ikusgarririk uzten, baina klimak luzaroan jasango ditu ondorioak. Gaur arratsaldean ekotopaketak hasiko dira Portugaleten, krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide. Topaketa hauen inguruan xehetasun gehiagoren berri izateko Juan Gorostidi eta Ane Etxebe antolatzaiekin izan da Hamaika Telebista. Jarraian sakonago. Zenbait eragileek ekotopaketa jardunaldiak antolatu dituzte Portugaleten iraiaren 30erako, urriaren 1erako eta urriaren 2erako. Azken krisia gure garaia lelopean eta bertan Euskal Herrian zein aldaketa egin beharko genituzken izango dute hizpide krisi ekologikoa erdigunan jarriz. Gertatu da behintzat hola masiboki eta baita ere eragile politiko sozialen artean, gehiengoen artean halako lokartze bat bezala, ez? Eta orduan, bai, nik ikusten dut ezinbestekoa izango dela halako astindu bat lozorro hortatik ateratzeko. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk, edo ez guk, ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Euskal Herrixen mugimendu ekologista oso borroka lokaletara mugatuta egonda. Bakoitzak bere lokaleko problematika erantzuten, izena HT gelditu eta bestelako borroka desberdinak. Eta badauela behar bat Euskal Herrian mugimendu ekologista osatu bat, edo, behintzet borroka danak txapelorokor baten baitan hartuko ditxuna. Topaketa hauek nolabait dira elkartu, ezagutu, lasai egon hizketan hainbat eta hainbat gaien inguruan, energia dela, elikagaia dela, infrastruktura direla eta bar, eta hortik problematika horren ezagutzatik jauzi hori emateko eztabaida edo planteatu zuzenian ja denon artean, ez? Hurbiltzen gean denon artean, hau da, beharrezkoa da beste egitura bat, beste nola alako mugimendu edo plataforma edo dena delako bat elkartuko gaituena
eta nola izan beharko luke horrek, ez? Hori da pixka bat ekotopaketen planteamentu, ez? Esango nauke, ekotopaketa honetan, 3 egunetan zier, hitzaldi eta tailer desberdinak egongo diela, Juanek esan dauen bezala, gai desberdinak ikutuko daudenak, bai klima, erregaiak, elikadura, eta bestelako tema edo gai batzuk, baina domekan ingo da asanblada ireki bat, bertan non parte hartzia ongi etorri izango dana, eta bertan ideia da proposamenak eta ideiak botatzia, eta hortik sortzia oinarri batzuk, ez dakigu espazio eragile egitura zerbait sortzera bidien. Hau da, abia puntu bat izan da, indarrak bildu, elkarrezagutu, orain urrats hori gauzatuko da topaketetan, baina gero beste hainbat urrats eman beharko direla irudikatzeko eta egituratzeko ze indarra eta ze plataforma edo ze mugimendua sortu behar deun. Gauzak horrela interesa duen orori dei egiten diete ekotopaketetan parte hartzera, baina bereziki langile mugimenduari, irakaslei eta gazteei. Gogoratu izen emateak irekita jarraitzen duela ekotopaketen webgunean edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Ekonomia arlora salto Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu eta momentuz enpresak ez du jakinarazi Euskal Herriko plantetan erabakiak nolako eragina izango duen. Pui Remirez, Ela sindikatuko ordezkariarekin hitz egin du Aiara Daurreta kazetariak. Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu. Egun Alemaniako zuzendaritzak 5 planta ditu Euskal Herrian eta horietan 2006 behargin inguruk lan egiten dute, gehienak Nafarroan, 1800 alegia. Munitzko zuzendaritzak Mistral izeneko planaren barruan lantalderen 10% kaletuko duela jakinarazi du. Hala ere, momentu Siemens Gamesa konpainiak ez du jakitera eman Euskal Herrian kaleratzeak egingo dituen ala ez. Hori bai azaldu du Espainiako estatuan, 475 langile kaleratuko dituela. Ostegunean baina, Mikel Irujo Nafarroako gobernuko garapen ekonomikoko kontseilariak, Siemens Gamesako zuzendariari erarazi zion Nafarroan enplegu bakoitza defendatzeko prest daudela eta irmo jokatuko dutela zeregin horretan. Elak ere argi du, ez dute kaleratzerik onartuko. Ez dugu onartzen kaleratzerik eta ez dugu onartzen lanbaldin beherapenik, eta hortik aurrera hori da gure jarrera. Langileen ordezkariekin neurriak gertutik landu nahi dituela ere esan du enpresak. Hala ere, Elak salatu duenez, zuzendaritzak ez die behar besteko informazio eman eta kaleratzen berri mezu bidez izan dutela ohartarazi du sindikatuak. Salatzen dugu nola, email batez enteratu gara eta aldi berean notizia prentsa filtratu da. Logikoki gure lankideak oso kezkatuak daude, logikoa denez, eta guk ez daukagu informazio gehiago. Ez dakigu zenbat kaleratze izango diren Euskal Herrian, ez dakigu noiz edukiko dugun hurrengo bilera, ez daukagu informazio, benetako informazio. Bada Arantza Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburuak uste du beharrezkoa dela enpresak langileekin hitz egitea eta egoeraren berri ematea. Eta ez da albiste ona enpleguak murriztea momentu honetan, baina lehendabizi langileekin hitz egin behar du enpresak. Urrian hasiko dira nolanahi ere lantalde apaltzeko neurrien inguruko negoziazioak. Aurtengo udan lehortearekin batera basosuteak ugariak izan dira bestak beste Nafarroan, bada foru komunitateko suhiltzaile zerbitzua ez dago konforme Nafar gobernuak haiekin duen jarrerarekin eta zerbitzuaren barne struktura falta aspalditik somatzen duela salatu du Inigo Balbas suhiltzaileak Hamaika telebistarekin izandako elkarrizketa batean. Hamaika.eus atarian duzue ikusgai elkarrizketa osorik. Nafar gobernuak zuten inguruko mahai inguru bat antolatu du ostiral honetan eta ez ditu Nafarroko suhiltzailean gonbidatu bertara, ze balorazio egiten duzue honen inguruan? Oso larria da, ez? Salagarria gainera, pasa dugun uda ondoren, gure zerbitzuak ez izatea gaitasuna olako jardunaldi batzuetan parte hartzeko eta hori bakarri, eta antolatzeko ere.
egoerari edo egoerani aurre egiteko idei oso simplea. Nafar gobernuak serio hartu behar du zerbitzu hau eta egin beharrakoak egin behar ditu. Beraz, gauzak horrela gaur suhiltzaileek protesta bat burutu dute Iruñean eta Sandra Urra lankidea izan da bertan. Bai, txamponaren bi aldeak aurrez aurre bildu dira Iruñako 3 errege hotelean, barnean Nafarroako gobernuak antolaturiko basoen zuten inguruko jardunaldiak burutu dira. Bertan gobernuko goi karguak, espezialistak, udaletako alkateak egon dira, baina ez Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuak. Kanpoan protesta bat burutu dute bitartean, Nafarroako gobernuaren kudeak eta txarra salatzeko eta haien haserrea erakusteko. Bildu gara gure haserrea adierazteko, gure haserrea nola antolatu diren, baso zuten inguruan antolatu diren jardunaldi hauei aurre edo gure haserrea adierazteko. Gobernu honek 3 urte pasata suhiltzaile zerbitzua gutxi gora bera bertan beran geratu dela eta hori guretzako salagarria dela. Eta Nafarroatik mugitu gabe urriaren 8an Donostian egingo den manifestazioan eta ekitaldian parte hartzeko deia egin diete Nafarroako herritarrei sareketa etxeratek egindakoa txalotu eta egin gabe dagoena aldarrikatuko dute Nafarroako presoen artean 18 Euskal Herrian daude, 4 estatu espainolean eta 3 frantsesean. Gertutasun hori aurrera pauso garrantzitsua dela adierazi nahi dugu eta eskerrak eman bideo horretan aktibo izan diren pertsona guztiei. Guztion artean aurrerako urrats hori ospatuz. Oraindik ere salbuespenarekin guztiz amaitzeko bidea egiteke dugula gogorarazi nahi dugu eta herritarrok bide hori egiten jarraituko dugula erakutsi. Gerturatzen ostean 18 dira Euskal Herriko espetxeetan dauden nafar presoak. Baina oraindik ere 4 herrikide geratzen diren Espainiako espetxeetan eta beste 3 Frantzian. Gaizlatuta berriz gizarte arlora salto, esan dugu 30 urte bete ditu gehu elkarteak Gasteizen euskararen erabilera sustatzeko eta euskaldun zein euskaltzaren komunitatea trinkotzeko asmoarekin sortu zen ekimena eta urte horrenaren karietara elkarteko kidekin izan da Hamaika Telebista adi. 1982 urtean gehu elkartea jaio zen eta 30 urteren ondoren Gasteiz euskalduntzeko zedea indartzen joan da. Euskaldun askoren ilusio eta borondateari esker egin du aurrera eta ibilbidea goraipatzeko hainbat ekintza antolatu ditu. Hainbat gauza ditugu antolatuta, mendimartza, irakurle klubekoekin ere zeo zer antolatu dugu, bestalde Baskaria daukagu, Baskariaren ostean ere hor zertzo bai daukagu sorpresa moduan egiteko, zetaken kontzertua dago, orduan aukera zabal badago guztion artean ospatzeko. 30 urteren ostean gurekin bidea egin duten pertsonekin elkartzeko aukera izatea eta batera ospatzea urte hurren hau. Era berean, ostegunean geure euskararen historia izeneko erakusketa inauguratu zuten Montermoso Jauregiko Jovellanos aretoan. 3 hamarkada hauetan martxan jarritako proiektuak jasotzen ditu erakusketak.
Bihar 10:00 hasiko da jaialdia eta gauerdian amaituko da Zetak taldearen kontzertuarekin. Erakusketa berriz urriaren 29 arte izango da Montermoson. Arloko gaietan, eskaintza zabala izango du Leioak urrian, kulturaz herria bustitzeko emanaldien ordutegiak eta informazio gehigarria kulturleioa.com atarian dago eskura, baina orain jarraian aiera de urretak azalduko dizue. Eskaintza kultural zabala izango du Leioak urrian, larun batean hilabetez aldatzen gara, bada urriaren hasieratik Leioa kulturaz blaituko da. Erakusketak, jaiak, musika, zinea, liburu aurkezpenak, lehiaketak eta askoz gehiago. Ostiraletik, irailak 30 igandera arte urriak 2, txopoetako jaiak izango dira Leioan. Egitarau oparoa izango dute festek, bingoa, tailerrak, dastaketak eta askoz gehiago. Musikari dagokionez, 2 ikuskizun hartuko ditu hiriak. Zarzularen antologia, Maza Koral delen zantziren eskutik urriaren 7 eta Egoak Kulunka antzerkiren eskutik urriaren 21. Angel Garrido autoren erakusketa urriko asteburuetan ezagutzeko aukera egongo dala berreta erakusketez, 2022 izeneko erakusketa ere Leioara helduko da urriaren 3. Dantzak eta lehiaketek ere euren lekua izango dute Leioan. Lop izeneko dantza emanaldiaz disfrutatzeko aukera egongo da urriaren 2 eta horrez gain Leioako 36. argazki lehiaketa ospatuko da urriaren 17. Kulturak Leioako kaleak hartuko ditu urrian. Musika, dantza, erakusketa, zinea, liburu aurkezpenak, emanaldien ordutegiak eta informazio gehigarria kulturleioa.com atarian dago eskura, baita sarrerak aurrez erosteko aukera ere. Eta gaurko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Aste hon, Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan da gurean besteak beste, eoliken bueltan hizketan eta gaur gaibera hizpide izan dugunez, haren elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Horren bestez besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro, 11.eus atarian asteburona izan. Egunero legez eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Mikel Otero, EH Bilduren legebiltzarkidea eta trantsizio energetikoko idazkaria. Eguerdion. Kaixo, eguerdion, berriz ere. Beno, gaurko berria bada ez, Nord Stream gazbidetan izandako ihes horiek, gobernu batzuek dagoeneko sabotaia hitz egiten ari diren bitartean, zuk zein kutsu hartzen diozu gertatutakoari? Bueno, nik uste dut hor Danimarkako gobernuak esan duen moduan egon diren gertakari hauek oso arraroa dira, ezta? Kontutan eduki behar da, Nord Stream gasoductoa itxas azpitik 50 metrora dagoen instalazio handi bat dela, eta hori zulatzea oso gauza gertakari arraroa da, ezta? Eta gero, 3 lekutan zulatu dira bi gasoduktoak, horrek esan nahi du, probabilistikari begiratzen baldin badiogu oso aukera gutxi daudela, ezta? Horrek eramaten ditu edo eramaten gaitu guztiok kezka handi bat azaltzera, ze egon daiteke honen atzean, nolabait ere, edo sabotai bat, edo ez dugu hartu behar ere, gerra baten erdian murgildua daudela Europan, eta, akto de guerra edo ez, gerra gertakari bat ere izan daitekela, ezta. Dena den Europaren gazarekiko menpekotasun hori agerian uzten du berriro ere honek, ez? Nik uste dut berriro ere erakusten dela hemen zaurgarritasun bat Europa osoan. Egia da, efektu praktiko zuzenik edo epe motzekorik ez duela izango, ze Nord Stream 2 gasoduktoa ez zegoen martxan, etzen martxan inoiz hartu, eta Nord Stream 1 gasoduktoa Errusiak itxi zuen hor pieza batzuk mantenimendurako eta pieza batzuk bidali eta ekarri eta gero, eta esan zuten azkenean ez zutela berriro gasa konektatuko santzioak kentzen ziren arte eta santzioak antza ez dira kenduko epe laburrean, ezta. Beraz, epe motzeko efekturik ez du izango, baina erakusten digu behin eta berriro nola Europa osoa 4-5 azpiegitura handien menpe dagoela eta batez ere kanpo baliabideen menpe dagoela. Horrek, beste hausnarketa batzuk ekarri behar dizkigu.
zigu, ezta? Eta da nolabait ere azelerazio bat eman behar dela, autohornidura, Europako autohorniduran eman behar dituen pausuetan, eta batez ere baliabide fosilak, zehaztu Nord Streamean gaz fosila ekartzen dela, eta baliabide fosilen aroarekin amaitzeko azelerazio bat eman behar dela. Gurean, energia krisiaren testuinguru horri aurre egiteko herri itunez, estatu itunez, horien beharra aldarrikatu da, batez ere kurtso politikoaren hasieran, energiaren inguruko itun zabal bat egikaritzea posible dela ikusten duzu? Nik ez dakit posible den, nik ikusten dudana da beharrezkotasun bat argi dago gure egoera energetikoa ez dela bat ere ona, askotan hitz egin dugu honetaz, kanpo menpekotasun handia dago, berriztagarrien edapen oso txikia dago, eta hemen gauza batzuk egin behar dira, eta energiaren arloan egia da gauzak egun batetik bestera ez direla egiten, proiektuak epe luzerako izaten dira, eta transizio energetiko bat egiteko hamarkada batzuk ere behar dira, ezta? Hori alderatzen badegu ohiko denbora politikoekin eta eguneroko ikamikekin, hor kontraesan bat edo dago, ezta? Hasten bagara energiaren inguruan trastoak batzuk besteari botatzen urtero edo hauteskundea dauden bakoitzero eta reprotxeen bitartez uste dugu aurrera pausuak ematea askoz ere zailago izango dela. Beraz, beharrezkoa dela oso argi ikusten da. Egia da baita ere, orain arte batzuek eta besteek interes desberdinak ordezkatu ditugula eta ikusi beharko dugu hor aman komunean ezarri daitezkeen oinarri batzu jartzeko gaitasuna daukagun. Ikuste dut bidea esploratu behar dela, herri honek hainbat aspektu klabeetan herri itun zabalak behar dituela, bai eremu politikoan etorriko direna, bai herritarren eremuan edo sindikatu eta enpresen inguruan eta elkarrizketa zabal baten bitartez, hainbat aspektu funtsezkoak direnak landu behar dira eta energia horietako bada durarik gabe. Balizko energia itun zabal horren oinarriak zeintzuk izan beharko lirateke? Kontu generikoetara baldin bagoaz, nik uste dut errelatoa nahiko argia dela, ezta? Alde batetik argi dagoena da kontsumoak murrizteko esfortzu berezi egin behar dugula, gaur egun ditugun kontsumoak mantentzeko etorkizunean arazo handiak egongo dira, beraz, kontsumoak murriztu behar dira. Beste alde batetik, uste dut beste zutabe edo zutoin bat izan behar duela, energia fosilak, petrolea eta gasaren nolabait ere abandonatze edo atzean uste bide horri bat markatu behar dugula, naiz eta kakin urte batzuetan baliabide hauek ere beharko ditugula, baina apostu argia hemendik aurrera baliabide fosil gutxiago kontsumitzeko eta horretarako ze mekanismo erabili behar ditugun, ezta? Eta gero beste hirugarren zutoin potente bat izango litzateke energia berriztagarrien edatze bat, zabaltze bat, orain arte ematen ari dena baino askoz azaleratua, leku, modu eta eskala ezberdinetan, ezta? Baina nik uste dut, guzti honen inguruan ere beste hausnarketa bat egin behar dela. Ze 70. hamarkaden amaieran, petrolaren mundu mailako krisi bat egon zenean, Euskal Herrian edo, bintzat Euskal Autonomian, hausnarketa batzuk egin ziren, eta hainbat mekanismo, hainbat herramienta jarri ziren martxa energiaren Euskal Erakundea, eta hausnarketa horren ondorioz jaio ziren. Nik uste dut, hemen hausnarketa bat egin behar dugula, ea zer herramienta, zer mekanismo, arlo publikotik behar ditugun, adosten diren oinarrizko zutoin edo politika energetiko publiko horiek aurrera eramateko. Gauzetako bat aipatu berri duzuna da erregai fosilak alde batera usteko behar hori, baina badirudi bizi garen testuinguru honetan, krisi testuinguru honetan, herrialde batzuen autua izaten ari dela kontrako norabidea hartzea, erregai fosilen aldeko apustu hori indartzearena. Uste duzu estrategia komun bat falta dela? Nolabait ere, esan behar da, azkeneko hilabetetan, horniduraren etete horrek ekartzen duen vertigo horrek edo desesperazio horrek bultzatu dituela herrialde desberdinak, nolabait ere larrialdiko mekanismoak aktibatzera, ezta? Argi dago, ze transizio energetikoaren bide horriak edo zutoinak nahiz eta gutxi gora bera argi egon prozesua nekez edo zailki izango dela lineala hau da, aurrera pausuak eta atzera pausuak egon behar direla. Hemen kontua da, ea nola uztartzen den, batean ekonomia osoa paralizatua edo geldirik ez geratzeko hartu behar diren koiunturazko neurriak edo geratzeko etorri diren neurriak diren.
Hau da, hilabete gutxi batzuetan, egoera zail honetatik nola atera, hor ulertu daitezke neurri desberdinak hartzea, ze benetan horniduraren etetearen arriskuak oso handia dira, gu guztion bizitzarako, baina uste dut oso argi eduki behar dela, itzuli behar dela deskarbonizazio eta transizio energetikoaren bide horrietara. Nik esperantza hori dut, arazo koiuntural honi aurre egiteaz aparte, behar diren bideak hartuko direla, eta azelerazio handiagoarekin, ze atzera pauso hauekin ere denbora galtzen ari gara. Ez bakarrik energia krisiari lotuta, baizik eta larrialdi klimatikoa ere kontuan izan da ez, nazioartean eta Europa mailan ere dagoeneko egin diren itunak eta mugak, epe mugak bermatzaldera. Egia da, ez du bat ere mesederik egiten, Europar parlamentuan bozkatu zen bezala, gasa edo nuklearra eta energia berdeak bezala izendatzea, pixka bat, bide okerrean eragiten dutelako, ez da. Ikusiko dugu, ea koiunturazko neurriak diren, eta benetan aldaketa klimatikoari aurre egiteko hartu behar den bidea edo hartu behar diren neurriak eta hartu behar den abiadura benetan hartzen dugun, ze kontutan eduki behar dugu, neurri atzerakoi hauen aurretik ere, behar genuen abiada ez ginela hartzen ari, eta komunitate zientifikoak oso argi adierazita utzi du azkeneko txostenetan, esanez, nolabaiteko gure deskarbonizazio bide horria eramango duela planetaren berotze maila oso altuetara, 3 edo 4 graduetakoa. Beraz, oso adi jarraitzeko kontua izango da datozen hilabetetan. Energia berriztagarriei dagokionean, Euskal Autonomia Erkidegoan uste duzu adostasun zabala, apustu hau batekoa dela energia berriztagarrien aldeko hori? Nik esango nuke diskurtso orokorretan gailendu dela, azkenean edo behingoz gailendu da energia berriztagarrien aldeko apustu benetazko eta sendoa egin behar dela, ezta. Ez dakit hori ze puntutaraino den bateragarria beste leku batzuetatik entzuten diren mezuekin edo egiten diren bozketekin, ezta. Zer nahi dute, energia berriztagarrien aldeko autua egiten dela esan bai, baina gero aldi berean, hainbat alderdik, EAJ tarte, botoa ematen dute, energia nuklearra eta gasa, energia berde kontsideratzearen alde, edo gasari lotutako hainbat azpiegitura berri proposatzen ari dira, ezta. Eta de hecho, energiaren euskal erakundea ere, energia berriztagarriez eta asko hitz egiten ari da, baina egia esan, gaz fosilian zentratutako enpresa bada, ezta. Lehendabiziko pauso bada, esan nahi dut, ongi etorriak denak berriztagarriak bide bakarra edo lehenetsi behar den bidea dela esaten duten diskursoetara, hor aspaldian gaude, baina gero orain goazen diskurtsoiek benetan praktikara eramatera, eta hasieran esan dudan bezala, transizioan ere egongo diren beste baliabide horiek ere, atzean usteko bide horri garrantzitsu bat eta neurri garrantzitsu batzuk hartzen dituen. Eta praktikara eramate horretan ereduak, zenolako ereduak ere hartuko du garrantzia, korapiloa esango zenuke bertan dagoela? Nik uste dut eredua korapiloetako bat dela, ezta, energiaren arloan klabeak desberdina dira eta asko dira, baina nik uste dut energia ekoizterako, banatzerako eta saltzerako orduan orain arte jarraitu den eredua kaltegarria dela, ezta? Ez da bakarrik energia berriztagarria izatea edo ez, baizik eta energia berriztagarri hori nola ekoizten den eta nola saltzen den eta jasotzen dutenek, jasotzen dugunok, hau da, herritarrak, zein enpresek eta zer paper jokatzen dugun horretan, ezta? Orain arte, eskema bat egon da, non enpresa handi gutxi batzuen eskuetan egon den energiaren sektore ia osoa, eta uste dugu hau demokratizatu behar dela, eta hemen jendeak zer esana bat duela, ez dela bakarrik energia kontsumitzen duen agente pasibo bat, baizik eta energia ekoizleak ere izan behar dutela, izan behar dugula
guztiok nolabait ere guk ere gure kargu hartuz, gure ardura hartuz, guk egiten dugun energiaren kontsumoan. Horrek ereduaren inguruan eztabaidatzera eramaten gaitu, eta guk benetan sinesten dugu eredua aldatu behar dela, eta kontrola esku gutxi batzuetatik egotetik, arlo publikoan alde batetik, eta bestalde herritarren eskuetan ere egon behar duela, ezta. Baita ere, energia ekoizpen instalazioen jabegoan ere, ezta. Eskema hori eraldatzeko prozesuaren aukera ikusi duzu, lehen begirada batean behintzat Norvegiako Statkraft enpresak egin duen iragarpenean, ezta? Bai, ikusi behar hemen nik uste dut berritasun bat dagoela, ezta? Orain arte, energia proiektu handiak, hau da autokontsumoaz edo komunitate energetiko txikiez edo aratagoz zioazen proiektuetan, hemen enpresa handiak etortzen ziren, beraien planak egiten zituzten, inorekin ez zuten konsultatzen edo ia inorekin, eta gero, herritarrak, udalak eta medioetan eta enteratzen ziren, ezta. Eta gainera, eskema batean, non, ekoizpen makinak edo instalazioak gureak izango diren, eta gero, salduko dizuegu, merkatuaren prezioaren arabera, dagokion prezioan, ezta. Uste dut, Norvegiarrek, momentuz, eta oraindik gauza asko egikaritzeko eta zehazteko naiz eta egon, orain arte eraman duten bidea eta egin dituzten proposamenak bestelakoa direla, ezta? Alde batetik nola gerturatu diren, nola udaletxetara joan diren, nola prest dauden herrietako batzarretara joateko beraien proiektua azaltzera. Nik uste dut, albisterik edo nobedarik garrantzitsuena dela, beraiek esaten dutela, beraik prest daudela, nolabait ere hemen parte hartze publiko eta herritarren parte hartzea, da parte hartze komunitario bat egon daitekela, beraiek proposatu dituzten proiektu horietan, ezta. Hori bai dela nobedade bat, eta horrek bai eredua beste leku batetara eramaten duela, eta horregatik esaten dugu bide horrek esploratzea merezi duela, ezta. Gauza pauso asko emateke daude eta gauza asko zehazteke, baina bintzat hasiera ona izan dela. Dena den zalantza ere piztu daiteke, ezta? Zen olako interesak izan dezakeen Norvegiako enpresa batek gurera etortzeko parke eoliko horiek ezartzera? Interes enpresarialak ditu, hori argi dago. Statkraft Norvegiar enpresa euneko kapital publikoa da, eta aterako dituen etekinak, nolabait ere Norvegiar estatuaren onurarako izango dira edo izan daitezke, ezta. Baina hori da gauza bat, eta bestea da proiektua nola egiten den edo nola egikaritzen den, ezta. Ze gauza bat da, Statkraft enpresa handi bezala eolika eta fotovoltaika desarrolladore handia izan daitekela eta hor ezagutza bat izan dezakela, eta hor proiektuak egiterakoan beraik ere etekin bat izan dezaketela, eta gero beste gauza bat da proiektu hori, eta kasu honetan, ze leku desberdinetan proiektu desberdinak dituzte, baina gurean Euskal Herrian proiektu eolikoa dituzte, gero aerosorgailu eoliko horiek ea zer jabego izango duen eta norenak izango diren, eta ze prezioetan eskainiko den hortik ateratzen den energia, eta ezta. Beraien interesak izango dituzte, guk gureak ditugu. Hau da, herritar bezala interesatzaigu energiaren eskuidari sarbide arrazoizko prezio batzuetan izatea, eta interesatzen zaigu baita ere gure herritarrak, gure enpresa, gure udalak eta energia ekoizpenaren inguruan eskua sartzea eta esku hartze bat izatea. Hori ahalbidetzen baldin bada, igual, interes horiek konvergenteak izan daitezke, ezta. Dena den dagoeneko ere enpresa pribatu batzuk gerturatu dira Statkraftera, proiektuan parte hartu nahi izan dutelako, esaterako Fagor, zer deritzozue? Bueno, nik uste dut, kasu honetan Fagorrek ere egin dituen adierazpenaren arabera, beraiek ere nolabait aukera bat ikusi dute, ezta? Kontutan hartu behar da, Euskal Herrian, industria asko dagoela, guztio dakingun bezala, eta industriaren zati handi batek energia kontsumo oso altuak dituela, ezta? Energiaren prezioak zeruan dauden testuinguru honetan,
enpresa horien etorkizuna edo viabilidadea edo inkluso zalantzan dago, eta horrek arriskuan jartzen ditu, ez bakarrik enpresa, baizik enpresako langileak, eta kasu honetan Fagorren edo Mondragon korporazioaren kasuan, kooperatibista guztiak arriskuan jartzen ditu, ezta. Horrek hausnarketa bat egitera eramaten ditu, eta da, hemen aukera bat baldima dago ekoizpenean eskua sartzeko, hau da, energiaren arloan, edo gero gu kontsumituko dugun energia horren jabe izatea, horrek esan nahi du, gero energia ere beste prezio batzuetan lortu ahal izango dutela dugula, eta horrek ere lehiakortasunean eta enpresaren bizirauteko aukeretan oso kontu positiboa suposatu dezakela, ezta? Beraz, nik uste dut interesgarria dela, baita ere, euskal industria, euskal enpresa eta kasu honetan Fagor, energia ekoizpenean, gainera energia berriztagarrien ekoizpenean, horren interesatua azaltzea, ezta. Gutxinaka informazio gehiago jasotzen ari gara proiektu honen inguruan, eta Statkraft proposatzen dituen errotak jakin izan dugu gaur egun ikusten dituguna, baina 2 edo 3 aldiz handiagoak izango direla, 200 metro ingurukoak. Albo kalte naturalei dagokionean, zer deritzozu honekin? Abantaila izango da, ala kontrakoa? Hemen kontu batzuk ez da, esan da hitz egin da tamainaren inguruan. Statkraftek orain arte nidakidanez esan duena da, beraik egiten dutela proiekzioa makina merkatuan edo dauden makina handienekin, 6,6 megabatio ingurukoak, gero ikusiko da, ea makina horiek edo pixka bat txikiagoak edo diren. Esan da baita ere, 200 metroko makinak izango direla, hirukoitza edo, esan nahi dut, badaian jarri ziren azkenetakoak, 120 metroko altuera dela, beraz, ez da 2 aldiz, baizik bat eta piko, baina, detaile bada, ez da hori importanteena. Egia da, eta arrazoi duzu, aerosorgailua jartzea edo instalazio fotovoltaiko handi bat jartzeak ingurumen kalteak dituela, baina, kontutan eduki behar dugu, baita ere, instalazio guztiek dutela ingurumen kalte bat. Ez bakarrik ingurumen kalte zuzena jartzen duzun lekuan ze afekzio batzu ditu, baizik eta zuk instalazio hori jartzeko behar dituzun makineria eta bat lortzeko, horrek mehatzgintza eta abar dituelako atzean eta horrek ere inpaktua duelako. Baina baita ere inpaktu oso handia du ekologikoa baliabide fosilen erretzeak eta guztio dakingu bezala aldaketa klimatikoaren arrazoi nagusia hori da eta biodibertsitatearen galeraren arrazoi nagusia aldaketa klimatikoa da baita ere. Beraz, ikusi behar da alde batetik lekuan leku zein den afekzioa, eta oraindik ez Statkraften eta ez beste hainbaten proiektuen ingurumen inpaktu azterketak ez daude, beraz goazen ikustera ea txosten hauek zer dioten, ze nolako kalte zehatzak egingo dituzten, eta ikusi dezagun ea egingo dituzten kalte horiek murrizteko ea neurri korrektore batzuk edo jarri daitezken, adibidez, aerosorgailuak mugitu, edo bajoagoa jarri, edo hainbat neurri egon daitezke, edo konpentsazio neurriak eta bar, baina gero baita ere, mesedez, guazen kalkuluak egitea, ea orokorrean, ekologikoki, zer den kaltegarriagoa, gaur egun dugun eredu energetikoa bera, edo transizio energetikoari bideratutako proiektuak ekarri ezaketen besta aldeko onura ekologikoak ez da. Alderatuz beti ere, kontutan izan da, inpaktu ekologikoak egongo direla, eta energia orain arte ohituta gaude kanpotik ekarri, beraz kanpoan eragin ekologikoak egitea, eta etorkizunean energia gertutik gertura lortu beharko dugunez, energia iturri horiek eskuratzeko instalatu behar diren makinak eta abar egingo dituzten inpaktuak gure etxetatik gertuago egongo dira. Baina hori etorkizunean horrela izango dela esango nuke, edozein dela ere garapenerako aukeratzen ditugun ereduak eta tamainak. Eta energia berriztagarriez hitz egiten ari garela beste gakoetako bat edo beste kontuetako bat ere azpimarragarria dena ez, edo galdera nagusinetako bat ez, ordezkatuko aldute erregai fosilen energia guzti hori, energia berriztagarriak? Ez, nik esango nuke ez, edo bintzat nik orain arte
eta azkeneko 10 urtetan uste dut jarraipen nahiko estua egin dudala honen inguruan dagoen literatura zientifiko guztiari, eta hor abaniko badago, espektatiba desberdina daude, nik uste dut energia fosilek azkeneko 100 urtetan eman diguten energia kopuruak eta energia itzulera tasak eta errendimendu energetikoa ordezkatzeko gaitasunik ez dutela izango energia berriztagarriek. Beraz, horrek ondorio oso handiak ditu, esan nahi dut, argi dago baliabide fosilak atzera utzi behar direla aldaketa klimatikoa eragiten dutelako alde batetik eta beste aldetik baliabide finituak direlako eta noizbait bukatuko direlako. Hori argi izanik, kontuan eduki behar dugu, etorkizunean gure mundua eta gure energia eta ekoizpen sistema energia berriztagarrietatik etorriko dela, baina askoz ere prestazio gutxiagokoa izango dela. Horretarako prestatu beharra daukagu, eta horregatik energia berriztagarrien edapenaz hitz egiten dugun bitartean, eta hitz egin behar dugu, eta edapen hori egin behar da, energia kontsumoen murrizketa handi batei buruz hitz egin behar dugu. Nolabait ere, etorkizunean gure metabolismo sozial eta ekonomikoa materialki eta energetikoki murriztu beharko da, desazkunde bat etorri beharko du, eremu hauetan, baina noraino iritsiko garen, hori oraindik ikusteke dago, ezta? Hemen hainbat efizientzia irabazi egon daitezke, baina, erdia, gaur egun dugun energia kopuruen erdia baldin badaukagu 2050 urtean ere, kopuru erdi hori ere lortu beharko da, eta energia berriztagarrien bitartez egin beharko da. Eta gaur egun, kontsumitzen dugun energiaren erdia, energia berriztagarriekin lortzeko, energia berriztagarri asko instalatu behar da. Asko. Azken galdera ere, izan ere badakigu, baina eta berriro errepikatzen ari zaizkigu, negu gogorra datorrela, energiaren alorritik, pobrezia energetikoa areagotuko dela, besteak beste, eta bien bitartean Eusko Jaurlaritzak energia kontingentzia plana balantzen ari da, besteak beste fiskalitatea ere berrikusten, horren aldekoak zarete zerga jaitzi erakastotzen ari delako Eusko Jaurlaritza? Nik uste dut, hemen arazo bat dagoela, ezta? Esan nahi dut, inflazioari lotuta etorri diren dirubilketaren igoera hoien inguruan korrekzio bat egin nahi balin bada, deflaktazio baten bitartez, egin daiteke, baina beti ere, kontutan hartzen balin badugu, deflaktazio hori modu progresiboan egiten dela. Hau da, renta, edo ez du inporta zea renta duzun berdina, osea, portzentai berdina jaitsiko dizut, azkenean hori neurri erregresioa bat da, eta azkenean diru gehien zeukana, diru gehiago aurreztuko du ogasunaren aurrean, eta hori erregresiboa da, ezta. Uste dut, hemen, reforma fiskal sakon bat inguruan hitz egin behar dela, urteak daramatzagoia meloi hori ireki behar dela, eta nolabait ere, orain, deflaktazioaren partxe honekin behin-behineko neurri bat edo soluzio bat jarri nahi baldin bada, gutxienez hori modu erregresiboan egitea eta modu progresibo bat egitea gehien dutenak neurri hauetatik onura gehienez izateko, ez da, aldiz gutxiago dutenak, ez da. Uste dut fiskalitatearekin eztabaida oso handi bat dugula pendiente, eta energiari lotuta uste dut baita ere, fiskalitate berdearen inguruan hainbat neurri hartu beharko genituzkela, beste leku batzuetan hartzen ari diren bezala, CO2 isuriekiko zergapetze batzuk ekarriz, eta baina hori garatzeko luze egongo ditzaigu. Beste egun batean helduko diogu gai horri. Mikel Otero, eskerrik asko beste behin, Hamaika Telebistan izateagatik. EH Bilduko legebiltzarkidea eta trantsizio energetikoko idazkaria. Nahi ezuen arte. Hurrengo arte. Hau garbi, Pantera. Nire nahiak ekarrizun kaseta etxea, eta izan zen revoluzio brutala, gauza berri bat, izan zen beste mundu berri bat irikizin, eta metal munduan nago gehien bat igual behaiagatik. Sepulturaren roots, izan da baita ere gauza autentikoa, gauza originala,
hango timbal brasildar horiek metalarekin nahaztuta, eta izan zen guretzako baita ere, wow, zer da hau, ez da, eta pixkat guretzako erreferenteak izan dianak. Akoratzen naiz, aitak txikitan nola jartzen zigun igande goizetan batez ere, Beethovenen 5. sinfonia. Eta rekuerduagatik batez ere, eta gero kanta obra maestra bat izanagatik, hoxe. Aukeratu duten kantua edo letra izan da, duten askatu korapiloa diskotik, oker kantua, iruditzen zait dela kriston originala, kriston komplexua, bere sinpletasunian, eta esaten duna da, zuzena ez da bil ondo, okerrak ondo bagabiltza, eta ez gabiltz oker. Aukeratu dut Ton Morello, Retxaguez de Machineko gitarista, kriston gitarista, baita ere mundua dantzan jarri duen pertsona bat, eta lagadizkigunak riff, munduko riff onenetakoak, ezta? Bai, etxian streamingez eta gero kotxean kaseta edo zedia, bilak. Haure nahiko erraxa, haure zarozko putuzulo. Beti izan da basatia kontzertua, beti izan da kriston ambientea, beti izan da kristona etxian gaudelako. Garai batean, sala jamea pila bat juten gina, baina penaz ja ez dago, ez du existitzen, eta esango nuke Bilboko kafean zokia. Bai soinu ez eta bai ikusteko ere areto bikaina. Etzan igual kontzertu ikusgarriena, edo etzan izan kontzertu bat kriston soinuakin edo kriston marabilosua hola, baina han sortu zen ambientia eta han sortu zen giro magiko hori nik izango nuke amasai Lasarteko barzulo. Hemen badago, histori bat, nire diruakin erosinun lehenbizikoa usten dut izan zala esean intoxikazion etilika maketa. Baina nire lehenbiziko diska aitako paritu zidan, baina nik aukeratuta eta izan zen Mozarten Requiena. Orduan piano eta solfeo eta ikasten nun eta hola izan zen. Aspaldi ez dut erosi bai. Baina azken erosi nuna gogoratzen dut izan zela Sumaiko talde batena, Malik izena du taldiak eta rock da blues antzeko zerbait ditaitu. Esker, kolpez-kolpe, medikuntzako tartetxu bat eskaintzi harren, eta eskerrik asko bihotzez, urte askotan tabu izendan gai bateri ikusgarritasuna emoti harren, ezta? Beste barik, menorkatik, jarraitzu egurre moten. Noski baietz, Iraide, eta ez pentsa gutaz libratuko zarenik, baina izue, Iraidek ondotxo esan dizuen bezalaxe, abortuaren gaia nolabait osasunera gerturatu, eta izue, etenaldi buruzko informazio praktikoa, zer egin, zeintzu diren jarraipideak, eskubideak eta bermeak, horiek guztiak aurkituko dituzue, hementxe, kolpez-kolpe atal.
Gabon deizuela guztioi, bazenekiten Kutxabankek kanpaina abiatu duela. Ertzainak taldearen azken bira honetako sarrerak eskuratzeko aukera izango dute, bertako bezeroek. Gaiztakire txiki bat izan da. Esan dakoa, laster izango direla salmentan sarrera preziatu horiek, asko izango zatetelako, Barakaldon edota Gasteizen intimoagoa izango menda, Arabako hiriburuan eskainiko duten ikuskizuna, hortxe, badakizue, mugitzeko tartera hartu beharko duzuela, ertzainaken azken dantza hauek ikusi ahal izateko. Badakizue, bestelakoan hala ere, ez dela alperri galduko gaurko aktualitatea, eta zentzurretan, badakizue, Ipar Euskal Herrian hobeto edo hobe bizi direla, baldintza hobeak, soldata, gutxieneko soldata hobea dituztela, erretiroa izango dutela, ez dakit hain bermatua duten hori dena, garbi dagoena da, gaur grebara ateratzeko arrazoia bazutela, uste zutela, askok eta askok. Jendeak prekaritatean eroriko da edo pobrezian, eta nire ustez hitz hori erabili behar da, pobrezian eroriko da jendea. Eta beraz, aserri hori nola lortzen dugu bilakatzen, borrokatzeko zerbait, eta ez aserri izaiteko enpresatik edo etxetik. Baina, alero, aitortu behar da, gaur egun greba egitea, ez da beti erraz, lantxariak biziki apalak dira, eta denok ezin dugu lan uste bat egin biziki zaila baita lantxari tipiekin. Beraz, tresna berri batzuk asmatu ditugu, eta aserri hori bihurtu behar da zerbait justuki gauzak aldatzeko, eta benetan nire ustez hori pasako da karrikatik, ez da beste tokirik aserri hori plazarazten. Aspaldidanik lan munduaren kontra ari dira bai gobernu hori eta bai aintzinekoak. Beti importantea da karrikarat jaustea. Bai, retreta ikusiko dugu noiz berriz mainan ezarriko dutera segur da. Eta bai, presioen egoeren araberaz eta internazionalen egoeraz ara ere egoeraz. Bai, beti importantea da karrikan izaitea. Karrikara jausteko arrazoirik ez zaigu faltako ez da ere Hego Euskal Herri honetan, bazenekiten Jaurlaritzak argi eta garbi esan duela, beste behin ere, Madrilgo erabakiak beste aukerarik ez duela izango. Soldata publikoak igotzeko ahaleginean ere esaldi berbera erabili du Azpiazuk. Melankolia berberarekin begiratuko ote dute Jaurlaritzatik
abiadura handiko trenak utziko duen zulotzarrari? Ez trenak igarotzeko egin dituzten hanboto inguruetako zulotzar horiek, ez? Sosa publikoan utziko duen zor ikaragarri horri? Eusko Jaurlaritzak onartu du Gasteiz eta Burgos lotuko dituen abiadura handiko linea bidaiarientzat mugatuta egongo dela, merkantziarik eraman gabe. Merkantziak egungo linearen trazadura erabiliz eta beharrezko egokitzapenak eginez egingo direla adierazi du. Kontua da 2017ko abenduaren 28an orduko sustapen ministro Inigo de la Sernak iragarri zuela Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linea bidaiarientzako bakarrik izango zela. Eta hurrengo egunean Inigo Urkullu lehendakariak ironiaz esan zuen hori inozokeria bat zela. Eta ziurtatu zuen bere gobernuak ez zuela onartuko, azpimarratuz garraioak mistoa izan beharko lukeela. Madrilek eman dituen urratseko ordea bidaiarientzako zirkulazio bakarra baieztatu dute eta orain Jaurlaritzak ere ziurtza jo du. Testuinguru horretan EH Bildu galdetu du ea 2017an lehendakariak zergatik zioen inozokeria bat izatea espero zuela. Horren aurrean Iñaki Arriola Garraio sailburuak adierazi du galdera horren erantzuna ez dagokiola bere sailari. Atzera begira jarriz Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linearen proiektuak hainbat aldaketa izan ditu urteetan zehar, baina azken aldaketaren ondorioz lehendik egindako eta jakina bere garaian fakturatutako lanak lizitaziora atera behar izan dira. Pankorbo eta Iruña Oka arteko zatia esaterako lizitaziora atera da 13,75 milioi euroko aurrekontuarekin. Aurretik esleitu ziren 9 milioi euroen eta dagoeneko ordaindu diren 8 milioien aurrean. Horrek esan nahi du Espainiako gobernuak ordaindutako 8 milioi horiek alferrik gastatuko zirela. Bestalde gero eta gehiago dira Euskal Idelakoa uharte bat izango dela dioten ebidentziak. Hegoalderantz egunen batean bidaiarientzako linea inauguratzen denean ezingo diren merkantziak igaro. Bien bitartean iparralderantz pertsonek ere ez dute garraiorako aukerarik izango, Parisek mugako batasuna atzeratu duelako. Egia da, abiadura handiko trenari dagokionarekin, telebista serie interesgarri bat egiteko nahikoa eduki ere badagoela. Fikzioa, abentura, drama, tragikomedia denek dauka guzti honek. Aizue, drama edo tragikomediatik baduena alokairuen afera da. Zein bizi da ondo, baldin badago baten bat altxabeza eskua idatz diezagula, badauzka gure plataforma sozialak eskura alokairuan eta ondo bizi denik ba alda, mundu hontan ez dakigu, baina Euskal Herrian ba alda batez ere metropoli inguruotan baldintza honik duenik bizitzeko, aurrezteko, bidaiatzeko, jaki osasuntsuak eskuratzeko. Horrela txartuko ziko da, baina, klaro, etxik dugunape, eske batzuk egoten ditxera itxena, izerrentatxo hartun, beste gauzatxo batzuk eitxeko, orduen, aberatzak ez teki hori problemia, baina etxetxo bat egin dabenak eurentzako eta beste bat eitxen badabe, epintzen dabe alokatute eta orduen etorteako aizeilerokoa eta zain egoten diz batzuka. Eske hori dana, batzuntzako bai, beste batzuka, hori da, bai. Bai, a ber, bestela basikamente ezin delako, no? Osea, ez du ematen. Baina bai, osea, dagoela oso garesti. Adibidez, ni bizitzen naizen tokian ere bai, arazo berdina daukagu. Osea, bai, igoten da lokairue, igoten da janari, igoten da la gasolina, bea soldata ez da igoten, orduen, a ber, kompensazion, mesedez. Eta, gero gu joatea kalera eta esan, oie, bitu, dabil pasetan hau, gurugu ondo bizi, zuo be esarie ondo bizi, orduen, zuo por lo que habéis pasado, que no queráis que nosotros pasemos por lo mismo. Jende